aitari antzeko zerbait gertatu zitzaien. Ni Aintzane dut izena, etxe edo benetan bizi naiz. Nik Aintzaneren aita naiz. Ni eguzki nazue, argi eta garbi. Ni jarri naiz, gogoan ikustenan nauzue. Neri zipriztinei bentzen didate eta horiak hartzen du. Ni edurne naiz, gaur dene horrez estaltzeko asmoan. Zer modez egin duzulo, Aintzane? Ondo? Gaur eguraldi eguzkitsua dugu. Mendira joateko primerakoa. Neska hau beti mendira joateko prest. Ni ere gustora joango nintzateke mendira, baina... Baina zer, gaur ere lanera joan behar duzu? Tamalez bai. Ikus dezagun bitartean zeruan zer gertatzen ari den. Egunon, hemen goian beti on. Egunon, arruretan hor konpon. Hau nekea, erdilo nago. Bai guztera joango nintzatekera, deskantzatzera. Badakit zer egin, ilargi. Zer berria guzkienek eitxera duzu. Bai, atzo sekulako parrandaren numeneta. Eta orain nekatzerik zaude, ezta? Bai, ara da, aizu mikrokuluz egiten dudan mitzatean, gero zaitezke bere pizka bat ordez. Zuk duzuko peta gogorra, zer uste duzu, ni fresko nagoenik ala, gau osoa pase urtenen goian. Ezazu horrela hartu berean alator. Baina trantziari, zoaz baina zetorri berandu. Eskerik asko lagun. Ilargi, iluntasunean argi, utxa bete berdi, inoizen nago berdi. Aita, presta ezagun afaria gozariaren ordez. Je, txantxitan ala? Bai zera, begira. Arrano pola, nola daiteke lanera joan gabe eta gaua? Hobeto, horrela, gaur ez duzu lan egin beharrik. Ondo te gaude burutik. Eta bitartean zer gertatzen ari da zeruan? Azkenean badut da guzti, zer moduz? Den baina hobeto noski. Bai ondo datorrela, parranda baten ondoren lo egitea, ezta? Bai, ala da, denaren egin nahikoa lekatzen. Baina guzki, zure txanda da. Banoa, agur. Eta etxekoak zer ari orten dira gure honetan? Oheratu ala eratxarri ekin dira, afaldu dute arago zartu. Beno, bako afalduzu, Aintzane, guazen oira. Pertsona jaitziko ditut hobeto lo egiteko. Bai, eguzkiz biak sartuko dira bestela. Eguzkia? Egia, konturatu gabe, paso zaigu gaua. Baina, txoratu da nago. Aita, ondartxara noa, non gorde dituz eskutrapua. Oso gauza erraro gertatzen ari dira gaur. Ikus alduze inoiz onelakorik, zeuki baerno, eta segura mendira. Une honetan, mendibateko haize euria erakar. Ara, odei bat ator, zipristin da. Zipristin, aspaldiko! Ese guzti. Zamaztuna darama. Urez beteta nago. Banator zerutik, euria ekartzera. Guztiez, zaiteztez, denok horrik etxera. Geldi zaitezke hemen, ikitatean,
Ikutu zerrealdeari asko gustatuko zaio. Zergatik diozu hori? Euria oso beharrezkoa da. Landarentzat, garbitzeko, Baina hondartzara joateko askotan dira. utzi berriketa botako ditu eta kitxo. Oh, aita, emaidazu aterkia. Euria gotik bera. Uste dut Antxoleren asmoak uretan egingo direla. Eta ez dago hemen dago. Eurrealdiaren antzera. Oh, aita, emaidazu aterkia. Tori, aterkia hondartzara joateko, ez dago hondartzara joateko girorik eta begira, euriari du. Ze arraio, euri jasa orain. Hondartzara joan ordez, zinemara joango beharko dut. Hau eguraldi zoroa, ai! Une horretan, iparraldeko haize hotza jotzen zuen. Hotza bizutza. Hotza bene. Altze eguzki, edurna deia dator. Barzoaz, Bai, edurreta biok oso hareman otak ditugu. zergatik. Nire urtean oso egiten dizkidalako. Agur! Kaixo eguzki ondo zaude, dira badakizu orantxe alderen nutik. Hobe, bera beti nire elurra urtzen du. Non eskatzatuko nik orain? Nahi badezu, ezer zaitezke nire gainean. Eskerrik asko dune. Badakit nortzuk bizi diren beko etxe horretan. Edurne eta bere aita. Aintzane eta bere aita. Aintzaneri asko gustatzen zaio elurretan ibiltzea. Ez garritzekoa, hain etortzen zara. Bueno, elurrari botatzea ekingo diot. Edurne datorrela, zuriz jantzi du dena. Arren arretara. Oste egin zen euraldia. Zer gertatuko zitzaion aitak izajoari? Etxatzeak bakarrik otxikara eragiten dit.